Makusi ezagutu nahi duzu, Nirekin geratu, dena salduko dizuedalako. Ez zenuten ezagutzen? Venga, guazen. Makusi, EITBek sortutako euskarazko plataforma digital bat da. Haur eta gazteentzako bereziki diseinatua. Eduki ikus entzunezko ugari eskaintzen du doan. Marrazki bizidunak, telesailak eta filmak, dandanak euskaraz. Plataforma honek helburu bikoitza du. Haur eta gazteentzako espazio divertigarri eta segurua izatea eta euskararen erabilera ingurune digitalean sustatzea. Streaming plataformaz gain, Makusi Klub izenezko bazkidentzako kluba ere badu. Klub honek hainbat abantaila eskaintzen ditu, hala nola zozketak eta lehiaketak. Makusi plataforma hainbat gailutan erabil daiteke, mugikorretan, tabletetan, webgunean eta Smart TV-etan. Erabiltzaileek web-makusi.eus webgunearen bidez edo aplikazioaren bidez sarbidea dute. Aplikazioa Google Play eta App Store dendetan eskuragarri dago doan. Erabiltzaileek erregistratzean adina eman behar dute. Esperientzia pertsonalizatu bat eskaintzeko. Edukiak 3 adin tartetan banatuta daude. 0 eta 4 urte artean, 5 eta 8 urte artean, eta 8 urtetik orakoentzat. Horrela, bakoitzari bere adinera egokitutako edukia proposenak eskaintzen zaizkio. Makusi beraz, euskarazko eduki digitalen kontsumoa sustatzeko eta familientzat aisialdirako alternatiba segurua eskaintzeko tresna bikaina da. Ez dakizu nola erregistratu? Oso erreza da. Hemengo menua klikatu, ikusi eta hementxe erregistratzeko aukera izango duzu. Lehenengo 14 urtetik gorakoa zarela izan behar duzu, normalean helduok egin behar dugulako, eta behin onartuta izango duzu, Bilatzeko aukera duzu, eta horrela asko hobeto adin tartea ondo kontrolatzeko. Adibidez, joko ikusi nahi baduzue, 0 eta 4 urte artean da, ezta? Baina goazen ikusi nahi baduzue, goazen berez gomendatzen da 8 urtetik aurrera. Beraz, zuen edukiak aukeratu. Zer moduz artistak dena ondo ulertu duzue, hori espero dut bestela iruzkinetan galdetu, beste bat arte.